Bideo honetan, EIA edo erakundearen ikasalorra zer den argitzen saiatuko gara. Horretarako, aurkezpentxo bat prestatu dutzuet eta hori jarraituko dugu, bale? Orduan, lehenengo, gogoratu behar dugu NIA edo norbere ikasalorra zer dan. Orduan, hor dauko ze definizioa, pertsona bakoitzak ikasteko sarritan erabiltzen dituen tresna, informazio iturri konexio eta jarduera multzoa da. Adele eta Castañedaren definizioa da, komunitatean onartuena dena, eta 2010koa da. Orduan, hori oinarri hartuta, edo pixkat, hildo beretik joan da, erakundearen ikasalorra zer dan pentsatu behar dugu. Orduan, niaz ari bagara, izango ote da nia guztien batura, ez? Talde bat osatzen dugun pertsona guztien nia hoien batura? Ez. Erantzuna ezezkoa da. Eta erantzuna ere, Linda Castañedak eman zigun 2016an, alorra hau jorratzen dituenetako bat da, hor dago Carlos Magro ere bai, David Álvarez, eta hainbat badaude horretan lanean, ibili ziren, eta oraindik jarraitzen dute. Eta Linda Castañedak 2016an definizio hau bota zuen. Erakundearen ikasalorra, EIA, edo inglesezko OLE, Organization Learning Environment, talde edo erakunde batek norbere ikasalorrei buruz duen talde ikuspegia da. Ordan, bai, nia kontzeptuarekin lotuta dago, baina talde ikuspegi bat da. Osea, taldeka eraikitzen dugun ikuspegi bat. Goazen pixkate horretan sakontzera. Orduan, talde ikuspegiari buruz ari bagara, pentsatu behar dugu taldean ikastea zer dan. Ikasalorra baldin bada eta ikaskuntzari buruz ari bagara, taldean ikastea zer dan. Eta horretarako, Senge, Cambron, Makabe eta Lucas autore edo egileetara jo behar dugu, 2002ko aspaldiko gauza bati buruz hitz egitera, ekartzera bentsat. Eta da, erakundearen ikaskuntza kontzeptua. Eta horretarako, egile hauek nabarmentzen dituzte 5 alor, edo 5 gauza oinarrizkoak. Eta dira, alde batetik, norberaren jakintza hau da, taldea osatzen dugun guztiok jakintza bat izan behar dugu, bai? Eta ondo kontrolatu behar dugu, ze azken bidean da, jakintza horrek ekarpen bat egiten dutza taldeari, ez? Gero, beste alde batetik, ikuspegi partekatua izan behar dugu, oda, denon artean ikuspegi bat konpartitu behar dugu, edo eki behar dugu, horrek esan nahi dau, misio bera izan behar dugula, oda, helburu berak izan behar ditugula talde moduan, ez? Eredu mentalak, azpimarratzen dituzte, hau da, mentalki kognizio jarduerak martxan jartzea edo mekanismoak martxan jartzea, denon artean gauzak berdin ulertzeko, ez? Eta horrek batzutan gatazkak sortzen ditu, ze, taldean danok ez dugu gauzak berdin ikusten, baina, bakoitzaren ikuspegiaren atzean dagoen sistema edo eredua edo eskema hobeto ulertzen laguntzen dozko. Orduan, eredu mentalak kontuan hartziak eraitzen dozku bai, beste hone ikuspegia edo ulertzea. Taldeko ikaskuntza da hurrengo gakoa, eta taldeko ikaskuntzak esan edo danon artean ikasten dugula. Hau ez da, denok dakigunaren batura, ez? Lehen niarekin komentatu dugun bezala. Da, denon artean dakigun horrek batura baino gehiago balio duela. Hau da, adimen kolektiboa edo inteligentzia kolektiba esaten den bezala, la suma de todos es más que... es más que la suma de todos, ez? Esaten da moduan. Ordan, taldeko ikaskuntza hori ere egon behar da eraikundearen ikaskuntza gertatzeko. Eta azkenik, sistematan pentsatzea. Sistematan pentsatzeak esan edo, eredu mentalekin lotuta dago, baina, sistematan eraldatzea gure ikaskuntza edo gure jakintza, laguntzen dozku hori azalarazten, diagramak erabiltzea, modu bisualean islatzea, azkenean, denon artean eraikitzeko errezagoa izaten da, eta laguntzen dago erakundearen ikaskuntza hori eraikitzen, ez?
Orduan, bueno, egile hauek, gako hauek zehaztu zituzten 2002an, eta, bueno, erakundearen ikasalorra ulertzeko ondo dator, ez? Ba, erakunde mailan nola ikas dezakegun hausnartzea. Orduan, bueno, ba, Linda Castañedak 2016an lehen ikusi dugun bueno, definizioaren parte bat oinarri hartuta, eta niaren definizioa gogoraraziz, hau ekarri zuen, ez? Erakundeak ikasteko sarritan erabiltzen dituen informazio iturri, tresna, jarduera, kognizio mekanismo eta pertsona sare multzoa da. Orduan, erakundearen ikasalorra ere multzoa da. Talde ikuspegi horretan oinarritzen da, eta erakundearen ikaskuntzan aipatutako gako horiek kontuan hartzen ditu. Orduan, honetan ere, nire doktorego tesian, bueno, ba, proposamen bat egin nahi izan nauen, eta, bueno, ba, zer behar dugu EIA garatzeko proposatu nauen. Orduan, gako berak, nian proposatutako gako berak erabilita, ba, bueno, ba, plantamendu antzekoa egin nauen. Orduan, alde batetik ditugu gaitasunak edo konpetentziak. Orduan, nian bezala, konpetentzia digitala ere oso garrantzitsua da, ze gaur egun informazio iturriak eta bar, hortik jasotzen ditugu. Baina beste alde batetik ere, eta bueno, kurrikulumean jasotzen dan, hezkuntzako kurrikulumean jasotzen dan beste konpetentzia bat ere, izan daiteke gakoa EIA garatzeko, eta da, elkarbizitzarako konpetentzia. Taldean ikasteari buruz ari bagara, nahi eta nahi ez elkarbizitzarako konpetentzia agertu behar da. Eta gako bat da, hau gertatu edo garatu ahal izateko. Jarreri dagokienez, alde batetik dago taldearekiko atxikimendua, hau da, nik sentitu behar dut talde horren parte naizela, bai, bestela, ba, bueno, ba, ikaskuntza gertatzeko eta ikaskuntza horren parte izateko zailtasunak izango ditut, ez? Eta bestalde batetik, taldean ikasteko jarrera solidarioa. Hau da, bueno, pixkat gelditzen da, bueno, begibistakoa da hori horrela izan behar dela, baina egia da, bueno, irakasleok askotan gauzak egiten ditugula edo jakintza batzuk manejatzen ditugula, eta norbere kuadro txikian gelditzen da, orduan, taldearekiko atxikimendu hori sentitzen badugu eta EIA eraiki nahi badugu, solidaritatea izan behar dugu besteekiko, hau da, gure jakintza partekatzeko, eta baita be, beste ona entzuteko eta jasotzeko prest, ez? Egotea. Baliabidei dagokienez ez dago aldaketarik. Nian bezala daude alde batetik teknologikoak, Web 2.0 tresnak eta bar ikusi ditugun tresna pila gainera, proposatu dituzuenak, eta beste alde batetik ez teknologikoak, adibidez, lankideak. Eta lankideak bezala izan daitezke ere kanpotik datozen adituak, edo, baina batez ere taldea osatzen dugunon izaera jasotzen dituzten baliabideak, ez? Lankideak eta lankideetatik oso gertu ditugun pertsonak. Azkenik, hezkuntza ikuspegian edo ikas ikuspegian, hemen bi gauza azpimarratu nahi ditut. Alde batetik, berdinen arteko ikaskuntza baloratzea, askotan adituak etortzen die kanpotik, edo bueno, ikastaroak edo kurtsoak egiten ditugu kanpoan, eta oso ondo dago, eta ziur asko ikasten dugula, orain ikasten ari garen bezala, ez, ikastaro honekin, baina askotan, taldean bertan, gure eskolan bertan, gure taldetxo eta klaustroan asko daukagu ikasteko. Eta, nahiz eta berdinak parekideak izan, asko daukagu elkarri eskaintzeko. Orduan, ikaskuntza hori baloratzea oso importantea da EIA garatu ahal izateko. Eta bestalde batetik da egiten ikastearen garrantzia ulertzea, ez? Ulertzea edo baloratzea. Azkenian, learning by doing oso esaldi famatua da orain, baina betidanik proposatu izan den gauza bada, ez? Egiten dugunean ikasten dugu, eta taldean eta eskolan ere hori gertatzen da. Hau da, metodologia berri bat, edo guretzat berria den metodologia bat martxan jarri nahi dugunean adibidez, ikastaro pila bat egin ditzakegu, gure artean pila bat parteka dezakegu, baina
egin behar dugu, ez? Egin behar dugu, martxan jarri behar dugu. Eta, bueno, martxan jartze horretan taldearen atxikimendua eta ikaskuntza aprobetxatzea, egia elikatzeko beste modu bada. Orduan, gakoa ere bada. Esan dakoa, hau da, bueno, niaren antzera egia garatzeko proposatzen ditudan gakoak. Eta, bueno, nahi badozue ekarpenen bat egin edo kritikaren bat egin, sentitu libre hori ere komentatzeko, bai? Azkenik, eta EIarekin pixkat amaitzeko, bueno, kontzeptu honen argitzearekin amaitzeko, Ditch.org markoa ekarri nahi dotzuet. Ditch.org markoa, bueno, komentatu izan dugu, lehengo gaian komentatu genuen, eta, bueno, honen antzera, 2015ean, izan zen, erakundeak digitalki kompetenteak ziren ala ez ikusteko marko bat. Bueno, ikusteko baino, bueno, aztertzeko edo hausnarketa bideratzeko, ez? Orduan, marko bada, Kanpili, Izpuni eta Debainek egindakoa, eta, bueno, ez da Ditch.com markoaren oso parekoa, baina enotan ere 7 alor daude, 5 Ditch.comen eta hemen 7, eta, bueno, da gehiago, bueno, erakundearen egitekoarekin lotuta daudenak, ez? Alde batetik, lidergoa eta gobernantza, beste alde batetik, irakas eta ikas praktikak, garapen profesionala, ebaluazio praktikak, edukiak eta kurrikuluma, kolaborazio eta saretzea, eta azpiegitura. Eta gero bat, azkenengo alorra izten dute txuri, zehaztu gabe, azkenean, bueno, erakunde bakoitzak edo alor bakoitzak, sektore bakoitzak, bueno, erakundearena da, hezkuntzari begira dago, baina, bueno, hezkuntza erakunde mota asko dago, orduan, erakundearen arabera, zehaztu daiteke beste alor bat. Eta, bueno, guztira, 22 kompetentzia jasotzen dira marko honetan, ez dugu gehiegi sakonduko, ze oso teorikoa da, eta esan dut, beharko luke ikastaro oso bat hau zehatzeko, hau sakontzeko, orduan, bueno, gainetik badabe, ikusten dugu, erakundearen, bueno, pues, egiteko desberdinak baloratzeko kompetentzia jasotzen dituztela 7 alorretan, eta, bueno, hori da, beraiek egin zuten ekarpena. Eta horretarako, bueno, ruleta edo borobilantzeko hau eskaintzen dute, marra bakoitza kompetentzia bada, ikusten dozuenez, bueno, alor bakoitzak jasotzen ditu kompetentzia desberdinak, eta kompetentzia batzuk jasotzen dituzte, bueno, lerro bat baino gehiago, noski, ze hor 74 deskriptore daude eta asko dira. Orduan, bueno, zer landu dugu EIA edo erakundearen ikasalorrari buruz. Alde batetik definizioa, Linda Castañedak eskainitakoa 2016an, hor bi gauza azpimarratuko nituzke, alde batetik talde ikuspegia, eta gero multzoa ez direla tresna bakarrik, bai? Multzoa, kognizio mekanismoak eta bar. Garatzeko gakoen artean, bueno, nik egindako ekarpen hori, gaitasunak, jarrerak, baliabideak eta ikasi ikuspegia. Nian egin duten edo egin nauen antzeko proposamena. Eta gero azkenik, bueno, Kanpili, Izpuni eta Debainen 2015ko Ditch.org markoa, eta hor 7 alor proposatzen dira, eta 2 kompetentzia, eta bueno, hori da pixkat erakundearen ikasalorra ulertzeko bueno, egiten dotzuedan proposamena. Orduan, bueno, espero dut bueno, ulergarria izatia, eta edozein zalantza baldin badokazue, idatzi foroan, eta zuei erantzuteko prest egongo naiz. Eskerrik asko!